Chalandrando, charrizerundando, Cantinerita, niña bonita. al motrollón que entre la segunda. Ostu-ostuka eta txopinka. Umezaroko gogoramen asko eta asko jokoakaz lotuta daukaguz, bizi-bizi nagusitan be. Zenbat ibilaldi atxapuntara, zenbat barrezantzo, zenbat pasadixu. Sarritan, umetako lagunak bizitza osorako izaten dira. Haurtzaroko loturak sendo-sendoak diralako. Izan be, orduan mutiko edotan eskatu izan ginaneko arek, ez gaitu zahartzaroan be bakarrik itxiko. Aurrak, aurlan, dino ezaera zaharrak. Umeek berez eta txiki-txikitatik ikasten dabe olgetan. Eurentzat, olgetea, denpora emote utza baino askoz gehiago da. Euren garapenerako beharrezkoak diran gaitasunak lantzeko modua bebada. Jokoen bidez, neskato mutikoek alkarren arteko hartu emonak sortzen dabez, begirunea eta adiskidetasuna sustatuta. Taldean jokatzeko arauak ikasi, irudimena eta sormena garatu eta terbetasun fisikoak belantzen dabez. Baina horrez gainera, ia konturatu begin barik, olgetan dabiltzan bitartean, aurrak euskal kulturaren sustarrakaz jabetzen dira. Eta jolasketa da, belaunaldiz belaunaldi, ohiturak, balioak eta tradizioak transmititzeko zubi. Eguneroko bizimoduan, beste arlo batzuetan gertatu izan dan moduan, jokoetan be aldaketa hitzelak ezagutu doguz azken hamarkadetan. Gaur egun, umeek olgetako teknologia aurreratuak eta jostailu sofistikaduak erabiltzen dabez, sarritan etxe barruetan edo espazio zarratuetan, eta azken aldian pantailaren bat tarteko dala. Orain urte batzuk ostera, ondo pasetako eta auzoko edo herriko umeek olgetako, etzan gauza hundirik behar. Eskura egozan baliabideak bihurtzen ziran jostailu, sokak, harriak, zotzak eta paluak, zeintxoriabiak. Eta baserri inguruak, zelaiak eta basoak, herriko plazak eta kaleak ziran jolasgune. Hortik aurrera, jokalari txiki eta gazteen parte hartzea aktiboa eta irudimena baino ez ziran beharrezko. Busturian egin izan diran joko batzuk esaterako, tabak, kanikak, antxinakoak dira, mundu osoan ezagunak eta mugak eta belaunaldiak gainditu dabezanak. Beste batzuk barriz, zehatzagoak dira eta udalerriko berezitasunak daukiez. Era horretakoak dira kasurako neskak zein mutilak egiten daben txopinka edotan neskek terbetasun handiz egiten daben koxopla, bertako trukemearen aldaera. Gaur egun, aro digitalean bizi gara, eta zaharkituta dagozala dirudien arren, umeen jokoek euren balioa eta garrantzia daukie. Ezagutu eta zabaldu daiguzan. No solgaten zenduen, zuek ume denporatan? Gehien baten, errekreuen eta arratzaldien eskolatik urten da, baina denbora gitxi, ordu erdi, ordu bete luzien. Eta gero, zapatu domeketan, soengo moduen zapatu egun guztie jaida eta bar. Guke, nire sasoien egunaro egotezan, amumari lagundu bierra, aixeri lagundu bierra, Osa, etzen lagundu beharra egoten zan. Hombre, boste nebarre bagarez nizarrena, eta orduen había que tirar de pequeños. Eta hartun de nobera gazeruten norin eskola zibakuek eta... Eta ostantzean zela beharrak itzen zen du esan umetan? Itxurren, piztitzek animalizek erun darek harri hona, beize jaon, eta bar, broma gitxi. Ni, desde luego, nik errekregotan aitzen hemen, olge, baina gero nire gure zukuki bin tabernie. Ordu nari lagundu bizakien da,
bez, olge gitzi, Ni behin gitzien jot. Bai, bueno, errozaizuta gero edo lanik. Errozaizuta gero domekatan hori, bai. Beste lagun bateria gogoratzen az, ez ziren txarrexo egin bizien, eta ez zera, egunaro, izatezen ikuskursazoie, egunaro baldekadatxuen bizeteman, ez zera, eta gero laguntzezak gupatzen. Guk hogeten genuen. Baina biher be bai, Gure amak laguntzi bihar zeten ban, ganadu dauela ez dakin hon eta ganadu jabon bidegule, edo oilu etxitxeteko zela eta miru ez deizen etorri jabonen bigendule. Eta astu ebe bai kargigez etorten zanien, ez zeraino ekarri gero utzitxuta hori berak etzen man, baina egoten ziren gauze batzuk lagundu biherra egoten zena. Zu gaizka, ostera, etxeko beharrak eta itzen eta hori ezetu duzu? Ez nire pokatan esan egoten zen hori, guk ez errekreo esazoien pilota okete gendun eta gero be bai. Astizi libre eukitzen gendun eta, bueno, gu gero jolasak eukitzen gendun orduan epokatan eta bai, jolastu pilo bat. Eta neskak eta mutilek alkarregaz olgatea ezetu duzuen? Gure sasoi neskakaz, ezebez. Esate batero, ezebez. Eta neska bat ondun paraten mehiatzu, artekatu, edo beste aldien dauzenak adarra joten, betxu hori horrega, beste izlabo ignorantik izaten gitzen. Eta txopinke zein joko guztietara, baina mutilekaz da neskakaz. Zuen hausunetzuen eukizen duen kuadrilatzua, ezta? Eta kasu horretan olgaten zen duen, neskak eta mutilek batera eta grade diferentetakoak eta danak batera? Esan gelditzen beste remediz hori, mutilek zen maioriz danetarik etzen gendun. Zibilutan eta gerrara eta edozetara. Bai, ni jolastu dut, Ez askorik, baina bai jolasten zan, Gu hasi ginen eskolan, lehenengotan hasi ginen monja hartien. Osa, mojatan egoten ziren mutiek eta neskak. Orduen bai aukitzen zen duen apurtxu bet, errekuk izen eta relazio egitxoz eskola batera biltzen ginen. Eta oporretan eta kasureko, neska mutilek alkarregaz, edade diferentetako jentea, hausoko umedanak. Bai, Hiru lau bost urte diferentziz edo bai ukiko gondun igual. Bai, baina igual batzutan gehiago bai. Bai, baten bat bai. Bai. Taldeak itzeko, zelan itzen zen duen? Ni goratzen naz, orduan esaten diren los kapitzanak esaten ziren. Bi hobienak, azten ziren, besteri elegiten. Si te elegían el último es porque eras el malo. Hori argi dago, ez da. Eta porterizera. Eso, da. Bai, hori beti gonda, lidergo bat beti gonda eta liderrak elegiuten bazen, bera guzeten bazenak. Eta gero besti gelditzen zen, hori, orduen. Eta aukeratzeko orduen, nitekotenak orduen da, talieketzeko orduen, hankakaz etzen gendun. Hankatakoa, tal, eta hori zapaltzen banda hori azten zan, lehengo aukeratzen, gero bestie. Gehiena guk hori eri erabiltzen gendun, hankatakoa. Zu azte zinen, 1, 2, 3, vale, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, basta esate bien. Basta esate bienen, solo tú de 21, Cifuna 22, Caracol 23, la Tuna, Carlos V fue a la guerra, montadito en una perra, la perrita se cayó, Carlos V ahí quedó. Y si quieres hacer más un Carlos V allí quedó. Baina, orduan, hola nintzen bat duen azkenean, zeuk aukeratuten zenduen. Claro, apur behar bizkorra izenez gero trampak. Txoria biek topetan zelan nintzen zenduen bat? Hombre, zurre hon, txori genoa non sartun den eta indarixe sartun di eta itxagon, urru datorren nien, da gero hola topaten da abizie, noren abiziokin, Eta zer itzen zenduen gero, arrotzak, jagon itzen zenduen bakarrik, gero arrotzak endu bere bai edo zer? Jagon, eta zein adan trofeo bat izentilezero hori neuri da, eta bestela. Eta zela utxori klaseak? Benda sosue, da jilgerue, gehien baten, gero txambilozak eta gaiotze ziren, baina horrek arrazak izate ziren. Gero nagozitxo izen gitzen erdi granjatxu bai enjun jilgerukaz, eta genju zen ogotazak genju zen jilgeruek. Edo txoria biek topetan? Txoria biek topaten bai, hori bai, mutilek izaten ziren horretarako. Nire mutilek, ingintxo arbola batzu baten hanen basarri zenatzien, miskliegaz. Ba, etxe zanazte bat. Erramatan nintzen man, jilgeruek hartzeko.
guten ziren jaten edo danalako eta klak, inketa geratuten ziren. Bai. Ametxek eta, en general, bene sosu edo ikusten mazun egin, igual arbolara gehion, arrotzepe batzuk janbe baien, izan janbe, kendute janbe bai. Bertan, behien, gordinik, oiunak eitzen duen atxineko denparatan. Zerin, punti esartun, mobidu, da gero zurruzten. Igual, ude barrezen edo txirri-txirrizek atrapaten. Eta txirri-txirriek atrapaten adibidez, zelan itzen zen. Neska zirizegaz. Bueno, ne zirizegaz. Zirizegaz. Halako bedar bat. Bedarra luze bat. Izeten zen. Bai mailuku izen zazoien, mailuku izen zertzeko, mailuku izek egutxeko, eta bai txirri-txirrizek atrapateko. Da txirri-txirrizek espanin urteten, ordu baito baten gendun mutilen bat, ez da, ointzi txirri-txirrizek urten. Zilora, txixe. Hola entzen. Hola urteten bat txirri-txirrizek. Eta gero txirri-txirria etxera eroaten zen duen? Bai. Eta no gordeten zen? Pote de kristalien. Nike piperlati edo guri latan. Ni latan. Kristaleskue. Da larrosak eta botaten jako zen. Da letxugi, Da letxugi eta jateko. Eta ardaue goizegaz bebai, gehiago kanta deizen, hori behitzen gendun. Bai. Kaskailu bat atrapaten hori, horretan bai dedikatzakune, gaudi izetezan, eta denpora gehiago bai, eskolatik aparte, eta... Eta kaskailuek zelan? Zuizten zendu esan eskuaz? Eskuaz. Angile, eta oia betaren hori bizen betixetezen. Angile, tenedora gaz, angilea. Ez tenedora gaz, angilea? Bai, zugan angile, tenedora sartun, Eta horrek ero zer? Angilek eta janitzen zen esan? Etxera eroan? Kaskailu, dozen ardi kaskailu atrapatu dasuz, eta pentseu dozen ardi antxoa dizla. Zapaburuk atrapate, Zapaburu sasoien, Bai. pilu egoten ziren ametik ganera. Gero zaguzarrape bai, zaguzarrak zelan atrapaten gendu zen. Eskitxe gelditzuten ziren. Guten ziren. errezaizur, domeka arratzaldetan. Da gero, han eurrien dauko bazulue. Zaguzarrak, inkita, holantxera. Horman egoten ziren. Bai, zelan atrapaten ebazan, txapelagoz edo zelan? Ez, balako, zarigaz, ez dakit txabile izan bera horretan gauzetan. Da behinak ordundeko zigarru montzonela. Bai, erretxe manda, botatan. Claro, zaguzarrak erramenta eman. Bai. Da, kobara sartun? Ez zen kobara sartun? Kobara, bai. Gazetan? Kobara sartzean txina asaina bat izetezan. Aldagarra sartzen ziren gizon handiek eta... Negu sartzen ziren gukena, sokak ez da preparata. Hor da, unikada bat igon gora eta gero bajatzen bastante peligrosu dorduen amarra emizu goio soki eta hoen, por supuesto, ez tiene zer esan barik, Baina, kasi galtamien arte baten San Bartolomena urten nabenek. Azpitxe junta. Eta zer, kandeliagaz edo farola edo zer? Zera, kandelak edo... Farola? Edo farola. Farola. Da orduan esan egoten olako lintarnarik ezerin. Baina peligrosu da. Baina, otxuri ziten zen, Sarri, baina urtien behin edo kobara sartzia. Gaztetan horra txia hori izetezan como una revalida. Kobara egon eta gero atxapuntere, kobara sartzen gero atxapuntere egon. Gero atxapuntere egoti askotan ezeten zen, jolasa. Atxapunte ganin dauz los pasos de María Magdalena. María Magdalena, ban saltu, anbototik ara, eta gero handik San Juan de Gaztelugatzera, edo ez dakit nora. Ban saltuetan itxi bazan, atx baten beran oinetzak. Eta garek ikusi bizien. Eta gero, aragora igon, eta hori egin. Ze, klaro, atxapuntere egoten banak, enbiarzeten ban, hori, da betik erantzun etzen zuen. Da, guk etzen badugu da, gure zarrak etzen bielako. Atxapuntere egon eta hori egin. Arbolare izoti izetezan, albor, por ejemplo, izetezan, madaizek edo... Keixa lapurreta, bueno, hori da... Guretzako joku izaten zen, etzien neukik keixak, baina keixa lapurreta... Hori ba, zuk etzien neko zuzua. Inoneak gozoa. Ez que, izaten zen interesantia, inonetzera jutia... Eta etor dizela ganera interesantia haue. Etor dizela, bera, usaba. Hori. Usaba. Da gero entzune bebai izen asko uger
Aste santue ailegaten zanien, juten gari zen busturi puntera, da musturrepe morautute hotzagaz baiagu antxe. Da estazio aspeko estazio onduen dauz zubize, da handi pasaten da trena. Da orduen, Maria Alto goten zanien, etorten zanien trena, San Cristobaletik eta aspera, guke zubitxik saltaten duen uretara. Odien igual karramarrotan edo antxe baina egoten ginen artien, bai. Bai. Kizkile bai, atrapatu zen. Baina kizkilek nik akorduen dekot bertan jan, Bai. Gordinek. Bai, hartun eta jan. Itxasoko horik. Bai, hartun eta jan. Pipa moduen. Pipa moduen. Atrapatzen zenduenak. Bai. Gu juten ginen mailukizek batzen, mailukizek hor salvajetxuek. Eskandalu goten zen. Eta horrek mailukiek eta esan du esan sartzen holan... Zibizen. Bai. Eta etzera eruen. Eta Margarita bebai. Bebai, pultzeratzu egin da koiarra bebai. Txibiritakaz eta gero trentzak, honekaz, izekaz, junkoakaz, horrek izekaz, bebai trentzak etzen gendu zen, da pultzerak egin. Bai. Eta mutilek zuek zetan olgaten zenduen? Gehiena futbolien. Futbolien, baina ez futbola, esaten dugu moduen kanpo bardien, kanpo handien, elixatzien, eskoli neurrien, eta 6 metro kuadraun esaten da moduen, eta lati guantxe gehiena, Futbole holgetako, nik lehenengo baloio egin eguna, txokolat ez da horren enbolto izu, papelak, gorde, 10, 12, eta zuna dendara, eta motatzen baloi bat, Esku pelotara bai, hau frontoi hasi zenien, hau baina harina gozan, zerin sukarretakoan, sukarretan ermitzien atzien, egon zan, txikitzu bet, narajotek etxezien jokatzen pelotaka zerin. Eta nagozitxo biagezen inamaiak amair urteaz da, institutuen ibiltzen ditxeni, dalbuen okineun lagune izen zen zestara horretaman. Eta ere potrue, pelotien potrue motozkun, da ero junetzera, da haman jersezarrak etiretu, lanak, atara eta buelta, espatra, buminitxe, frontorio pelotaka. Frontorio palaka. Palaka. Eberitzen zen duen? Hombre, mutilekaz. Da jota ganak etxen gari zen palikaz da danak ez gero, Eta aprimiz, frontoien, hor talderik esan egoten palatara. Talderik esan egoten. Egun baginen be, egun sartzen ginen frontoien, sartu etxen bana, fallo etxen bana, urterik esan. Eliminata, claro, apurken. Eta azkenin beti ditzitzen zein bardinek, honenak, edo porque se guardaban, edo honenak dizelako eta bestie kanpora segidarako. Txapaka jolasten genuen frontoien, baina frontiko txapie joten. Orduen baloiegaz. Da txapie joten. Txapie joten zendunien, beste guztizek korritzen hormiga ikututen. Da azkan ningutzen zena, eliminata. Eta gero badauz beste joko batzuk mutilenak direnak bakasureko trompaka, ez da? Bai. Tronka baitzen du lehenengotan, txapie bini, bota zera, da gero, ipini zerien eskunganien, da gero, joten txapatxu hori bintzen duen, ari joten kuadru beten jeianok eitzen duen urrun hau eitzen. Trompi egoten zen, oin jakitzik ikusten da, baina beti egoten zen ebren trompan epokie beti egon da. Eta trompara zelan itzen zen duen? Gehien baten, izatezen trompara lauki baten barruen, boteu eta antxe ibili barruen. Han barru mantenite manak ibiltzia, izatezen oso ona. Trompi botaten, alotxika. Hene ban ikesi alotxiko, baina alotxika bai. Alotxika holan botaten zen, ipini hori, holan agarrata, eta alotxiko holan agarrata. Eta gizilan botaten zen, baina holan. Eta neko handizek ziren trompak, Egurrezkoak, ez da? Egurrezkoak. Gordintxuegaz behien eta txotuegaz. Gartzara zelan olgaten zen duen? Jo, elizpen, losak, arrizek, dauz, laukizet izta. Imitxe ziren bakotxak ere txakurren dibete izatezen orduen dirue,
eta lauk izen barruen, ban batzazien, lau bost, eta bakoitza botaten, hola beste antxineko diru sar bategaz, eta areaz, horra, 3 metrora ero, tarata, eurti, eta kanporata desune, azerutza dizetu zen. Iturri, prestaitzen duen iturri bet, barruen sartezan, argazki bete futboliste batena, eta? Txirrindularienak bere izetan. Bai, Gero kristelain, gero argi zile horrega. Zera, emon buelta gueta, holako zerbait. Bidea markaten zenduen... Bai, holako zeu izetez, bide bat, dandik urrien edo asfalto gainin, holako zeu. Eta zer, atxamarragaz botaten zen? Bai, atxamarragaz edo tak, bai. Bai. Beste ape hori, Inka, burdine bategaz, zuke hori enzu? Bai, Inka zera botaten. Inka botaten, bai, eta nolako zer batzu, lauki batzu gan, ez da? Fize, ara burdine... Ara sartzera. Ara sartzera. Hori lurrean sartzen izetan. Hori, lurrean sartzen. Da juten gazteinen banan-banan, lehenengo lauki bat, gero beste bat, gero beste bat, eta etzen bat zen duen buelta guztize osorik fallo barik, botaten zen duen rektangulutik kanpora. Da handik, bota bizu destorniara, karratu batera, da inketen bat zen duen, hori karratu zuria da. Da azkanin, gehizen karratu dukitzen bana, ize zeten zen... Besteak ezin ziren hortik pasa. Hori da. Kaniketa me bai. Kaniketa me bai. Zile batera kanik itxaten, zein naia zile horan usartzen duen. Da gero gutxi beran. Errobeda bat, eurrin ziren, segun manejateko jesarritze, kaloriaz. Egurrea. Egurrea zein, atzen errobeda bi, honek, rodamentu kukorrek, atzen bi, jebate horri. Areaz, aur goizen hasi, anguru biden hasitxe, bera, da kotxipe gelitzu da autobusik, autobusik bat esan orduan da autobusik eta, lozabako hori. Eta gero egoten ziren beste joko batzuk, neskak neskatara itzen zendu esanak, ez da? Bai, igual neska batzen ginen lagun artekuek edo, eta edo zelan da, 4 eskinitas, edo alturitaska. Alturitas. Berton Lisbien be bai. Bai. Beha Lisbien, kendizu gogoratzen zara, alturitas bai izan, baina hori txalandrando zen jolazten gendun. Hori izan, Elizpeko hori maize, Elizpe batzutan dagoen maize lehen antzinera biltzen zen. Bai, arriskue, bai, arrisko maize. Lehengo kontuetako, azpeko Elizan badau. Bai, Norduen han, ganien, paraten ginen, da azpizen egoten zen pertsona bat begizek zarratute. Atrapa eta orduen kantatzen gentzagun, txalandrando, txarrize ondanda, txarrize kortanda. Eta orduen, bera, begize tapata urteten zan, eta atrapa bierban, han maizen ganien egoten ginenok, hori begize... Eta igerri norzan, eta bai. Lehenik hori, ez dutzat beste inori entzun... Sokasaltoan adibidez, kordelagaz, zelan itzen zenduen, zehor modu diferenteak dauz, ezta? Edo beraka, edo... Bai, beste batzutan izeten zan bizekaz, bai, holan. Bai, azten zan bategaz. Osea, da bate pasaten manean, gero bi, gero 3, gero 4. Da gero, gorantzin behitzen zan, aspitsi pasateko, baina gero tarin hau izeten zan, jokue. Gero salto bebai etxer zan. Kojoka bebai, kojoka itzen zan bebai, ezen bat nokarinen etxen dauen. Eta sokasaltoan ere modalidade diferenteak egoten ziren, ez da? Egoten zan... Behien bakarrik, alpasar la barca hori ze. Al pasar la barca. Me dijo el barquero, las niñas bonitas no pagan dinero. Yo no soy bonita ni lo quiero ser. Arriba la barca, 1, 2 y 3. Eta urten. Eta almotrollon bebai, dana batera sartu, banan sartzen joen. Que entre la primera, almotrollon, que entre la segunda, almotrollon, eta holan, eta gero ja, almotrollon, que salga la primera.
Da, gero bebai, keni, yo tengo unas tijeras. Ah, que se abren y se cierran. Yo tengo unas tijeras que se abren y se cierran. Yo toco el cielo, lo toco la tierra. Yo me arrodillo y salgo afuera. Eta sokarako kanta gehiago, akordaten zari, besteren bat? Bai, pama, con cuántos añitos. Me voy a casar con uno, con dos, con tres. Eta aguantate zenduzen guztiz, horre, laro gire izbe, bai, oza, segun. Aguante. Zeus el puente colgante nabesan egon. Ya nas akortatzen. No hay en el mundo, lere, puente colgante, lere, más elegante, lere, que el de Bilbao, riau, porque lo han hecho, lere, los bilbanitos, lere, que son muy finos, lere, y resalaos, riau. Danak erderaz. Bai, euskaraz ez ebez, Bai. Bojak ere katzi dozkuzien da. Gomara bere esan duzu, ez da? Eta gomara bere kantak hasitzen zan. Edo saltuke hitzen zen duen. Saltoka, bai. Itxago niziar, oinok esan bidot, gomien. Orduen, gonak azdanok. Prakarik ni por el forro. Orduen, gure lagunek, mutilek, plantaten ziren berenganien, primera, segunda, tercera y esto. Claro, hanka acaso le han hecho pagar los culeros. Lehenengo esaten zan, behien, primera, luego segunda, tercera beleunen parien, cuarta men, esterrane hori, gero garrezen. Eta bai, hori koreografiak, enrollatzen hankan, edo zapaltzen, 1, 2, 3, aquí estamos con modako telebizio eta bat eta bestera pasa, eta gomi esan trina. Trina, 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 naranju, zimbur, zimbur, bai, horrek simpliek. Horrek. Horrek asko izaten ziren telebizioan anuntzioa, ez da? Bai. Eta adibidez, lehen haitzeko dozue bat, koxopla. Bai. Eta hori zelan izaten zen? Marrakein behien, eta gero koixo zanien hankabaten, salto, koixo pla. Lehenengo esan koixo, gero bigarrena pla, gero koixo. Koixo pla. Baina botatzen zen duen arrize, lehenengora. Orduan, arrize guan lekuen, ezen duen... Bai, eskuegaz. Eskuegaz botaten genduen, eta ezen duen amarrer arte pla aliaga, eta bueltan, eta orduntxe hartu arrize. Bai, da han ez duen zapaltzen, arrize guan lekuen ezen duen zapaltzen, etzen zen duen. Esmarrarik ez izan esmarrarik ez. Eta gero hori, danain arte bai gorantz, eta bai berantz. Arrize bota. Arrize edo... Arraizetatik, marratatik urten barik. Baso baten eperdizde izetezan ona, baso edo, botile be, bai. Baso edo, bai. Da hori, ba... Edo arri hon bat, errekarri hon bat. Bai, errekatik edo topada, topetan da, bueno, arrize hona okitxe bana, boa. Tabatara bai, tabatara, bueno, mundiala ginen ganera. Tabatara bai. Primeras, segundas, terceras, cuartas... Danak pintxeta. Bai. Bai, ez ziren hartxu jaten zanin. Bai, atzazalan pintxuriaz. Tabako, oine edo zeinetzetan esaten da hartxu urtien zier, bai orduen esan txaten. Da, zema biderrez etzarik etxe, beguale, hemen hartxu ejan zuen. Zelantzen min, bai, garkuitzuten ziren, bai, eukitzen bien koipio ondino, inketa. Da, ziku eta gogorra hau ez da zer baino. Zepilo garratza jo. Zepilo ez, kutsillo gaz, Da, pelota bategaz, botera edo bote barik. Bai. Botera edo bote barik. Primera, segunda, tercera. Ona ginen. Hau zan primera. Zulotxue dekona. Hau bigarrena. Bai. Hau hirugarrena. Hau laugarrena. Da hemen segunta bizelan zan, esan, claro, peloti gore botaten zen duen, boti mote manizuk bizen bitxartien, biherre zen duen eta bien biherra. Da, klaro, hau jauste madatzun, akabo jokue, atzera, beste bat. Lehenengo eta behin zer itzen zan, tabak lurrera botaten zen. Lurrera botaten. Bai, sei tabak. Bai. Gero egon zanje bat, plastikozko gerozten ziena, bai agun, normalien horrek gehiazku zen guztetan. Ganera, pizuripez bien eukitzen eta gatza hauek buelta moteko taula. Bai agun, zerakaz, azurrekaz. Bai, azurre, benetakoak. Eta kromotan zelan itzen zen duen? Holan da bueltimon, garantza. Da galtzen mazu bera,
Albokuk erutetzun kromo, Da gane egotezin igual kromo batzuk handizek, kare balizo inizteizen bat gezte txikitzuek, handizek ukibien... Jolen kajatxu baten, ikutzen gandun ganera, gordeta. Bai. Eta horrek erosi itzen ziren? Claro, erosi. Behatorten zan olako horri baten moduen, danak inketa. Orduen zuko hartazizik gazda ebaitzen zuen, demintzen zuen, olako txueketa. Da gero mintzun duenan maizen ganin da, imini holan da pla eta buelti moteko, romokan. Beste gauza bat etzen gendune bezane, muñekak, papelezkoek... Rekortabliek. Rekortabli, jantzi. Eta jantziari. Jantziari muñekak. Hori be bai. Erositxe zan, eolako rekortable batzu da etorte zan muñeki bai, erdi bilozik, bueno, bilozik esan etorko zan kuleruko ez da. Bai gero, bai gu da jantzi itxe gendun da betxu, olako muñekak ez da posik. Eta gero adibidez, holan ariekaz eta eskuekaz eta itzen ziren holangoak eta itzen zen du esan? Ni hona nintzen, bai. Bai, soka bat, holan, tiretu. Horrek, hori bai. Bai. Diabolu bai, ni dotori hau ikuin eguen bat. Arek erdizen ikutxeman jolezela esango ba. Enbudo bat izetilez, bai, da, klaro, haitxe zen, holan, jolazten zen, botaten zen, da gero atrapan bierrezeten zen. Da gero trrrr berantzin atzera. Da, betxu, diabolu ez bai, konpontzen etxen, horregaz bai. Eta patinek eta holan? Asko be, bai. Bai, patinek. Gaztarte. Bai. Horre patin bizek hemen elotzen zirenak. Bai, gu gehize kalien baino gehiago. Ugelakaz hor lotzen zirenak eta, bueno... Are patine ganera, ez zirela, erosten zuen, baina erosten zuen txikizek eta gero handitzen zuten zirelez, ana azpiko torniluek, bueno. Yo soy la cantinerita, niña bonita del regimiento, que todos mis soldados están contentos al batallón. Un día mis soldados, cuando me ven pasar, me saludan, escuadra, y me dicen al pasar, cantinerita, niña bonita. Si yo pudiera lograr tu amor... Mojan, suposatzen dut, nik ez da gure azueko lako kantariken babien, baina... Nire amak ez... Gure amak ez. Baina hori izaten zen, holan... Hile da bi jarri eta bat erditzik. Eta gero zeme kuadran, eta gero hori jartzen zan barrure eta bestie eitzi ban. Goiz hoizetxe. Da, bueno. Korroan itzen. El corro de las patatas. El corro de las patatas. Naranjas y limones. El corro de las patatas. Pero que eskolan igual getxua, bueno, mojakaz da. El corro de las patatas, joder, naranjas y limones. Bai, que comen los señores. A Lupe, sentadita me quedé. Joder, dekoten bat biru karabin bomban bai, Bai, hori zela ditzen gendun. Hori zelan itzen zen duen. Hori, errotxin esan norma horretan, hori bat olan, da bat biru karabin bomba, eta atzekuek apurken, zuen aurrerantzat. Ikusten bazen du mobitzen zala, atzera bota barriro. Bai. Eta irabazten ban, lehenen ailegaten zana, hori ze hormara ailegaten zana. Eta beste bat polboron. Polboron, bai. Lurrien jesarten ginen, eta baga litxuten zan, eta harritxu bete dozu zer eskutan. Que estás en mis manos, estás polboron. Adivina, quién lo tiene este gran polboron. Polboron, eta itxitzen dutxasun bateri, eta igerrien bierzan no zekutxe ban. Zetan hogaten zen duen neskak eta mutilek alkarregaz? Normalin beti jolaste zen, gizau neskan jolasa, eta ni gogatzen naz al kanpo kemau. Kanpo kemau jolasten gendun neskakin. Hori izaten zen gizau jolas bat neskak etzen dina jolastu. Bitalde eta bata bestieri baloiegaz, joen bier, eta duen eliminatzen zinen eta juten zen atzeko partera. Bai, horko ekipokoa bazinen, juten zen, beste taldera. Zerren zati biten banatu zan, ez da? Hori da, bai. Txopinke esan dozuta, txopinke zer zan? Zelan zan txopinke? Da, Kutxera, dola. Bai, ego da, mutire egotizta, da, arrapalan da, atrapati eta txopin. Eta gero jolasten gendun... Txopinetara. Txopinetara, hori asko jolasten gendun, hori taldien... Hori erizpie jolasten gendun txopinetara. Eta txopinetara zer izaten zan? Bi talde,
eta ezen bierzan atrapa, beste taldeko eri atrapa. Azkenengo urteten zana, beran basetik edo etxetik edo zelan. Errotzine. Errotzine, bai, errotzinetik urteten zan azkenengoe, eukitzen ban injergillo besti etxeko. Besti galdu etxen ban, apurbet hori zein injerre beste taldekue. Eta gero, atrapaten bizienak, paraten ginen hileda baten, eskue monda, gure ekipokue etorri eta libre etxeko. Ikutu eta eskapa barriro. Torten bazan, libratzen ginen da barriro eskapatzen. Eta hor alginen esan egon mugarik. Alginen ibili, herri guztitzu be bai. Sarren nik horretak jokute bezot, ostu-ostuk esan dugu. Sarrena bezando, nik abia ume bastante niku, metan geratzen deneto kantiago eratzen, begi sarratu tera bar, eta kontabitxuz beste berrotamar, erogei, eroeun, ez dakit, eta zu alde bizara, eta ostu itzen, da gero bera batzu bile dunerti zuturtez itzen, eta por mi, esate zanola txorradak esate ziren, eta bueno, denbori moten duna, Horbe baten bat joten zen bokadillo. Derri horrez, ez zera joten baditzen, derri horrez joten zelako. Ostantzi zapatillo zen, ez ziet, baina ostantzien entretenidu edo segaz, edo zer segaz. Esan egoten izen orduen ez erosteko bez, ez bez da. Hori. Txopink. Egoten bazen behar nonot esan diru ba. Zoromorro izete zan, holan makurtute edo, ez da? Makurtute, Bata hurrien. Bata hurrien da zein, hiru de saltatie. Ganera, lepora. Lepora saltatie. Bizkarrera. Da gero, kanta dela, txorromorro piko taioke. Bai, hor txorromorro gani goratzen daz, karo, erabi saltateko egoten ziren. Nahi badozu luze salta, edo beste nahi badozu altu salta da jausik eran, bun. Eta gero txorro morro piko talioke. Bai, da gero atzamarra atrapa, bai. Eta orduen azpikoak igerri bierban, atzamarreko zune atrapata. Bai, hori izeten zan un poco la bestia. Igerten baban, pues kanbizue. Bai, eta bestela segidu. Bestela segidu. Bai, hori izaten zan un poco la bestia. Bai, ordu mutilek izaten ziren bastante bestia. Bai, bai. Gube, atxetik ez ginen gelditzuten baina. Jo, da beste jolas babe, bai, tiro-tiroka. Zuk ez du jolastu tiro-tiroka? Zer tiro-tiroka? Jo, baloi bategaz, hartapatezen baloie, tiro-tiroa... Da botatezen baloie gora, esaten, Alberto. Da danak, karo, segrezitzen baloie joti. Moten batxasun, ez da, etxo, eliminado del juego, pensándolo ez izela. Da, karo, botaten mana baloie, danak prest eskapateko. Tiro-tiroa, da zuke, ejemplo, gaizka. Tiro-tiroa, gaizka hasi da korritzen, eta gaizka uste atxedantza baloia atrapaten, da bestia geldik egote zen. Ez da itzitzen bazan, 3 pasu emon, da baloie jaurti, izile da baz. Neska nesan izetan hori jokua. Gu tiro-tiroka jolastute da gauz. Eta kartaiokoan? Bai, burrora. Bai, eta beste bazein zan? Bai, al asesino. Bai. Bebai, eta gero familizena bebai, La familia Bantu eta la familia Noseke. La familia Katetoana, bai. Familia Bantu Eskimal, horre bai. India. Bai. China. Bai. Eta holan etxekoa, txikapoton, beti eskue morata. Bueno, hori sala sufrimientu, baltzitzuta atzamarra. Eta dolenta, bueno, hori kalia, Segun ze karta urteten zan, bueno, ze karta edo ze palo. Urrie izete zan nolan. Holan, etzan zuen. Arrastra, bai ondo goguegaz. Bai, espeti holan. Espeti holan. Holan eta kopa holan. Kopa holan. Eta basto golpie, baina eske... Hori zen sufrimiento. Bai, eskue baltzitxute edo odoretan. Segun ez tokatutako. Baina, bueno, ez duzuen izitzen etxien askotan. Claro, ezen horretara eta... Baina, einen bier, zehatzen gelditzen bazinen horretan, Bai, eta ganera, Kobarde gallina, ala, venga, hor, eskue eta... Zeiretara, eta gero joderrora, bai, esan da. Partxizera eta aukana da, hola nire, bai, Jokoak gizartetzean. Gizartetzean, baina gote zen horra jolasa, ajedreza, kartak, oka da honek eta pinpona eta futboline. Eta, karo, bai, eusitzen zanien, leize barrure. Erduzek eugaz olgetan.